Kaixo guztioi. Orain, Google Meeten aukera berri bat zabaldu da. Gure fondoa aldatzeko aukera. Ikusten baduzue, nire fondoa desenfokatuta dago. Horretarako, sartu baino lehen, ikono honetan klik egin dut, eta aukera hau klikatu dut. Beste aukera honetan, fondoa desenfokatzen da askoz gehiago. Beste aukerak ere baditut, bai? Adibidez, honelako fondoak aukeratuz. Nahi duguna aukeratuko dugu eta sartuko gara. Bideoan sartu ondoren, gure fondoa aldatu nahi badugu, aukera badugu. Horretarako, hemen 3 puntutxoetan sartuko ginateke eta hemen aldatu atzeko planoan klik egingo genuke. Hemen klik egin ostean, berriro aukera guztiak agertzen zaizkigu. Eta nahi dugun atzeko planoa jarriko du.